Dakizuenez, laster batzartuko da udal honetako segurtasun maila, 6 urte gutxi gora bera batzartu barik egon eta gero. Harrigarria da, baina gai ordena ez zaigu eman. Hori dela eta jakin ez dakigu zer esango diguten. Hala ere, Bilduk ideia argiak baditu. Bilbon, segurtasuna ez da arazorik nagusiena. Ez da arazoa bakarra izango baliz bezala. Eta hau ez du baiestatzen bakarrik Bilduk. Behin eta berriro errepikatzen dute hiritarren segurtasunaren zinegotzi ordezkari jaunak eta bidaltzen dizkiguten estatistika txostenek. Eta gure percepzioa ere datu estatistiko hauekin bat dator. Bilbo, antzekoak diren beste hiri batzuekin konparatuta, hiri segurua da. Honek ez du esan nahi segurtasun arazo puntualak existitzen ez direnik. Hauek batez ere jabetza pribatuaren aurkakoak izaten dira, edota emakumeen kontrako eraso edo bortizkeria sexistari lotutakoak. Esan beharrik ez dago, pertsona hauei guztiei, bereziki emakumeei, gure elkartasun beroena adierazi nahi diegula. Guretzat, Bilbon dagoen arazo nagusia ez da segurtasunarena, bazterketa sozialarena baizik. Bizi dugun krisi sistemikoak egoera are gehiago okertzen du. Krisia daukagun eredu sozioekonomiko bortitzaren ondorio baino ez da, alegia, banka edo merkatuak bezalako elementuek bultzatutakoa. Gutxi batzuen onura bilatuz langileen kaltea eragiten dutena, biztanleriaren gehiengoaren kaltea. Bilbon ia 11.000 langabetu daudela gogoratu nahi dugu. Horietako asko pobrezia gorrian daude. 250 pertsona inguru kalean bizi dira. Beste 500 abandonatutako pabiloi industrialetan baldintza oso latzetan bizirauten dute. Hau guztia gertatzen da hirian, 15.000 etxe bizitza huts dauden bitartean. Honela, adierazi du udalak behintzat behin baino gehiagotan. Horregaitik ez gara nekatuko esaten, segurtasunean egin daitekeen inbertsiorik onena, pertsona guztien eskubide sozial eta ekonomikoak bermatzea dela. Laster onartuko diren udal honen aurrekontuetan funtza sozialak handituz. Ordea, partida hauek berantzko joera mantentze dute. Aurrekontu osoaren 1,88% baino ez dira. Hori bai, honi buelta ematea gure esku dago eta ideia horretan zentratuko gara gaurko batzarrean. PPek bultzatutako kanpainaren edota komunikabide jakin batzuk sortzen ari diren itxurazko alarma sozialaren aurrean, udal gobernu batzordeak duen jarrera gaitzesten dugu. Bilbo kontrolaren hiria bilakatu dute. Kaletatik mota guztietako ekimenak, manifestazioak edota iritzi kritikoak ateraraziz. Espazio publikoaren erabilerari buruzko orderantza edota iriko ere museatz batzuetan bideozaintzarako kameren ugaritzea horren adibide dira. Ezin ahaztu ere kukutza, patakon, edota ustaldi lokal autogestionatuen itxiera, auzoetan jarduerak egiteko trabak eta oztopoak, edota udaltzangoak ertzaintza eta polizia espainiarrarekin batera, bi aste batean gaur azkena, zeinetan identifikazioak bazterketa soziala pairatzen duten pertsonen kontra aurrera eramandako bereizi gabeko sarekadak, zeinetan identifikazioak irizpide etnikoetan oinarritzen diren, atzerritarren lege organikoak zein polizia espainiarraren zuzendaritza orokorrak maiatzaren 12 argitaratutako 2/2000 ebazpenak debekatzen dutena. Honetaz gain,
aipatutako sarekada horiek auzo batzuetan izandako arazoak ez dituzte konpontzen Euskaldunako zubia deustu ibarra Zorrotzaurreko auzo elkarteak adierazi duenez. Oso egoera zailean eta larrian bizi diren pertsonei ez diegu arazorik gehitu nahi. Hortaz, orokortzetik ihes egin nahi dugu eta arazoak nor sortzen dituen ondo zehaztu. Gehitzen dute auzokideek. Hori dela eta delinkuentzia eta migrazioarekin edota okupazioarekin nahitaezko loturak egin dituztenen jarrera, Azkuna jauna zein del Hierro zinegotzi jaunaren akazu salatu nahi dugu. Honen aurrean, 12etan hasiko den bileran, ondorengo hau mai gaineratuko dugu. Lehenengoa, udaltzaingoa izara errepresiboagoa duten bestelako polizieken parekatzearen aurkakoak gara. Herritarren zerbitzura eta oinarrizko askatasunak eta eskubideak bermatuko duen udaltzaingo hurbil bat proposatuko dugu. 2. Arartekoari emandako hitza betetzeko eskatuko diogu udal gobernu batzordeari. Hau da, jarduera polizialetan zerbitzu sozialei eskatuko zietela aipatutako kolektiboei hartatzeko pairatzen duten bazterketa soziala dela eta. 3. Ez dugula parte hartuko inongo foroetan non errepresioa den oinarri bakarra. 4. Bazterketa sozialari aurre egiteko neurri eraginkorrak aintzat hartzeko eskatuko ditugu. Gure ustez, errepresioa ezin da izan bazterketari aurre egiteko aterabidea, baizik eta inbertsio soziala, prebentzioa eta berdintasuna eta respetua goraipatzen dituzten heziketa programak. Herritar guztiei eskubide guztiak bermatu behar zaizkie, etxe bizitza duin bat izateko eskubidea barne. Eta horretarako ezinbestekoa da justizia sozialean inbertitzea. Eta azkenik, eskatuko dugu neurri gabeko sarekadak bertan bera ustea arazoak ez dituztelako konpontzen.